horretan parte hartzeko aukera ematen dut gaur berriakoi. Guitzen garen esparroa izan da euskararen esparroa edo zein amarrota, baina gauzak euskara zaitea. Eta egon da defizit historiko bat sukaldaritza liburuetan, da sukaldaritzaren lanketa horretan hizkuntzaren beste alor askotan den bezala. Gero eta beto doa eta gero eta erresago tapatzea sukaldariak eta goi mailako sukaldariak euskara zaitetenak eta bere jardun bidea euskara zen. Batutera maiori gero, eraman barrazeon euskarri batera, guretzat oso pozgarria kartolorekin egitea. Lan hau, euskarazko bertsioaren kudeak egiten du, edo euskarazko liburuaren, euskaraz egiten den liburuaren banaketa, jarriarekin batera baratuko dugu horrengo liburuetan, arpilbentzako eta erosime egiten egitzeko. Eta berezik pozgarria da liburu hau egitea Kaskazuriko jendearekin. Horren dela gutxi jakin nuen liburua eta Riper Gaurrera eta gaina jakin nuenean Elias Ezberak izan zidan, launak eta nintzen literatore horretan aiginerik ez. Eta, libura bikaina da. Bilduma oso ona dator, bilduma oso ona dator. Liburu bereziki estimatzen dut, Elias eta bere taldeak egin duelako, zen dut bezala arrakasta handiko jatetxean dituela Askazur eta kola inkarrezaten da Askazuri egun arruin baten eba zaltzeko eta faltzeko. Gainera da liburu bat sukaldean guztoko ebiltza dako guretzako frustrante ez dena. Hiru sukaldarik tipo dode, afizioetan nortako ez da profesionalak eta nolade batzuk. Baina, dode, justo atun lata bat erikitzen dutenak, bere ezautza guztia sukaldaritzen da, atun lata bat erikitzea. Gero, gaude, sukaldean ebiltzea gustatzen zaigunak, baina frustratzen gara liburu asko ikusetrakoan izaten dugu. Nika guzin dute materialak ditut ezautzen, eskatzen dute ez da eritzen bateko egoz gratua, pero dode oso ondo ditutenak sukaldean, fizionatu izan da oso ondo ditutenak. Eta batzuetan gertatzen da, erdi mailako horientzat, lata irikitzailearentzako zaila da liburu egitea. Latak nola iriki, latak nola gorde, latak temperatura gokia nola gorde zaila da. Kostako zaila txartzel hori egitea lata irikitzailearentzako liburuak, baina, trakaten imaginazioarekin da Eliasen hortzeko liburu iritsiko garritea. Baina, garrantzitsua daitea, erdi mailako sukaldari afizionatu horientzat, etxean ordu batzuk sukaldean pasatzea gustatzen zaigu, baina ez da dira gero frustranta izan. Ze badira liburu batzuk, kararri honak dira sukaldaritzen. Ez da gizuna nondik heldu ez, arrazatari nola heldu izan. Eta liburu horrek hori dauka oso. Ni nago erdi mailako sukaldari horietan, ez da gertuago nago lata erikitzen garrik edo zeketik, baina liburu hau ikusita, liburu bikaina da, diseinua kolezio osan bezala, Lopezen estudioaren lana ikararri dikultea zantzen gainaliasek, ara ziurzik hemen daudela. Ez dira estudioko, baizik, hemen daudela ziurzik, hemen bertan daudela. Hau bihurtu zuten estudioa, Lopezen eta lan bikainen du. Baina hori dauka politikaz. Edo zu liburu da zego, ni hau eta animatu nahitek ez. Ez liburu batzuta esatu zen, ez da ez zentu nertu ditu. Eta ez hori importantera liburuan daukan aldatetik aberastasuna eta egiten du dekarria, duen aportazioen, baina era beren ere aberastasun eskura jarri da. Denon eskura jartzen du gauza egiteko modua eta saietuko gara irakasleak betzen. Bai, ikusten dut alde hartatik egozetan nahiko abezari gara.